Todo se hunde en la niebla del olvido, pero cuando la niebla se despeja, el olvido está lleno de memoria. Mario Benedetti. Erabilera militarra galduta, Gasteizko harresiak ez ziren beste hainbat hirietan bezala suntsituak izan, ahaztu egin zituzten. Honela, patio zaharretan eta utzitako espazioetan izkutuan geratu ziren, norbaitek berreskuratuko zituenaren zai. Momentu hori heldu da, eta harresiek merezi duten garrantzia behar dute, hiriaren memoria kolektibo gisa. Berreskuratzeke dauden 7.000 eta 200 metro karratuek, barneko sistema berde bat osatuko dute, 11. mendeko harresien inguruan. Lorategi eta enparantzek, harresiek duten garrantzia zohartarazi dituzte bai hiritarrak, bai bisitariak, kohesio kultural, lokal eta eskualdekoaren elementu moduan. Musikari ezagunak entzuna ahal izateko esparrua, eta beirazko erlaitzetan, hiritar ezezagunek utzitako mezuen isladak harrapatzeko gunea. Paseorako eta atsedenerako diren espazio berdeak, kulturarako eta topaketarako, kalitatezko auzo ingurua sortu dutenak eta Erdiaroko Gasteiz eta gaur egungo hiriaren arteko komunikazioa posible egiten dutenak. Ondoren, hiriko behatoki garaienetik Gasteiz gain begiratu. Edo haren arkitektura galdua ezagutu, norbere burua ezagutzeko pausu bat gehiago dela jakinik. Erdiaroko baratzeen antzera antolatutako lorategiak bizi, isiltasunak eta edertasunak ematen duten lasaitasun bereziaz gozatuz. Eta honela, mendeetan zeharra ahaztuak izan diren espazio eta istorioak memoriaren argitan biziko dira.